Kaixo eta ongi etorri entzule guztiei. Lehenengo pilula hiru zatitan banatuko da. Alde batetik, estatu mailako banaketari buruzko datu orokor batzuk ikusiko ditugu eta besteti bakoitzak nola funtzionatzen duen ikusiko dugu. Bestalde, ekoizleek banaketaren aurrean dituzten erronkak ikusiko ditugu eta azkenik merkataritza planeado plan komertzial on bat egiteko puntu nagusiak aztertuko ditugu. Hori esan da, lehena apuzlea pasatuko horak. Gutxi gora bera, ikus dezakegun elikagin erosketen uneko irurita amabosta banaketa handiaren sektorean egiten direla. Supermerkatu, hipermerkatu eta diskontek kateak barne. Euneko amalagoa, ingurun dendan tradizionaletan, euneko zortzea denda espezialitatuetan, eta azkenik euneko zeia inguru online merkataritza legoke. Beraz, datu hau ikusita erretailen barruan egoteak duen garrantzia blertu daiteke. Izan ere, denda bakoitzetik egunero pasatzen diren pertsonen kopurua kontudan hartuta, gure produktuetarako erakusleiorik onenetakoa izan daiteke. Baina nola jarri haiekin harremanetan? Tira ba, kuadrotxo txiki honetan seiatuko gara labur bakoitzak nola funtzionatzen duen. Lehenengo zutabean, bakoitzaren ekituraren barruan, nor duen talde propio euskal herrian eta zeinek ez ikusiko duzue. Zei propio euskal herrian dagoenean, printzipio ez errezagoa haiekin harremanetan jartzea, Hala ere, edozin behar izanetarako, beti jar zaitezkete gurekin edo azirekin harremanetan eta horietako bakoitzarekin informazioa edo kontaktua emango zaizu. Bestalde, zuen produktu parkean zein motako marka dituzten eta tokiko produktua sustatzen eta erakusten duten ere baduzue. Euskal Eko edo ordinzaiek onako erronka hauek dituzte banaketa handiaren aurre. Alde batetik, profesionalizazio ona lortzea litzateke. Produktiua zein komertzela, digitalak zen ez digitala. Produktu berrien garapenari dago kionez, adiegon bar dugu beti. Kate horiek, produktu berriak eskatzen baitituzte. Eta adiegon ezkero, eta lehen izan ezkero, aiekin lan egiteko bidea arraztu dezake. Marken aliantzari dago kionez, naiz eta egia izan nahiko itxita dituztela, beti daude aukera berriak. Eta lehen esan duan bezala, produktu berriekin adiegon behar da, eta prestegon aiekin lan egin alizateko. Beti daukera ona, kate horietako edo eskutik lan egin alizatea. Ziurtagiri dagokionez lan handia dugu egiteko. IFS, ISO, kontutan hartu, zigilo horiek eskatzen ditu zenkate batzuk daudela, horiekin lan egin alizateko. Saltokietatik kanpoko eta barruko komunikazioari dagokionez, pakaina, presentzia, sustapemezuak lan tzen jarraitu behar da. Eta azkenik, banaketa handiarekin esartzerakoan merkataritza plan edo estrategia bat pentsatu behar da beti. Baina, zer da plan komertzial bat? Ba, Saldua egin izateko estrategia besterik ez da. Eta estrategia hori ona bada asko zerrezagoa izango zaigu kategorietako edo konbentzitzea gurekin lan egiteko. Hemen usten dizugu lapurpen bat nola landu du bar eta zein diren puntu garrinat edo nagusiak. Salmenten kudekatea edagokienez, salmenta funtzioa eta haren ezagarriak bezeraren arretarako estrategia eta salmente benetako aurrekontua definitzea. Ondoren, salmenten sustapena etoriko litzateke. Salmenta indara, marketingarekin, publizitarekin, bezero finarekin lotuako sustapen teknikekin, mercedesinarekin eta abarrekin integratzen dira. Bezeroen kudeaketan, bezeroa ezagutza. Garrantzitsua da, jakita zer guztetan zaien gehien gureo produktuan, hobeto saldu alizateko. Eta azkenik, negoziazio teknika dago. Enpresaren baliokataren kanpo sagaien elementuak, faseak eta negoziazio zikloak ezagutza barne hartzen duela. Baina hori, urrengo pilunan azalduko dugu.